Datozen 5 urteotan Euskal Autonomia Erkidegoak Espainiako estatuari ordaindu beharreko kupoari buruzko akordioa izenpetu dute gaur goizean Madrilen. Haren bitartez adostu dute 1.472 milioi eurorena izango dela oinarri urteko behin-behineko kupoa. Kopuru horri zenbait moldaketa egin beharko zaizkio enplegu politika aktiboen finantzaketari dagozkionak. Zenbateko hori gaur egun ordaintzen duenaren oso antzekoa dela nabarmendu dute Eusko Jaurlaritzak eta Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako foru aldundiek. 2021 urtean esaterako 1.403 milioi izan ziren. Espainiako estatuak Euskal Autonomia Erkidegoari ematen dizkion zerbitzuengatik jasotzen duen ekarpena da kupoa. Pedro Azpiazu Eusko Jaurlaritzako ekonomia eta ogasun sailburuak aurreratu zuen moduan, aurreragorako utzi dituzte beste bi zerga berri, energia konpainien gainekoa eta bankuen gainekoa. Zerga horiek urtarrilaren batean jarri nahi ditu indarrean Espainiako gobernuak, baina oraindik ez du haien tramitazioa bukatu. Bihar igaroko dira kongresutik eta zenbait aldaketa izan daitezke oraindik ere, esaterako PSOEren eta UPren lehen proposamenak zioen energia konpainiek beren diru sarreren zati bat ordaindu beharko zutela, baina Europako Batasunaren irizpidea da irabazien zati bat ordaintzea eta baliteke aldaketa hori ere Espainiakoan egitea. Ziurtasun horrek bizi behar ditugun egonkortasun ekonomiko garaietan klaudimena eta sendotasuna bermatzen dizkie Euskal erakundei. Gure betebeharra eta erantzukizuna da Euskal erakunde garen aldetik. Euskadirentzat funtsezkoak diren horrelako akordioak lortzeko lan egitea. Arratsalde on, Oskar Matute Bilduko diputatuak iragarri du akordio bat lortu berri dutela Espainiako gobernuarekin zerga horiek Euskal Herrian 4 foru ogasunen esku gera daitezen, 3 hilabeteren buruan itxiko dute eskumena Matuteneren arabera. Horrez gain, koalizio abertzalek ohar bidez jakitera eman duenez, zerga horiek egiturazkoak eta betirako izatea aztertzeko konpromisoa hartu du idatziz. Exekutibo espainiarrak eta gaiaren inguruko txosten tekniko bat egingo duela agindu du. Gaur akordioa lortu dugu Espainiako gobernuarekin banku eta elektriken zerga Euskal Ogasunak kudeatu dezaten 3 hilabeteko epean. Gobernuak atzera egitea, Euskal erakundeetan eskumenak errespetatzea, autogobernua defendatzea eta gure eskaerak onartzea lortu dugu. Akordioari esker, gainera, zerga hauek egiturazkoak eta betiko bihurtzeko gobernuaren konpromisua lortu du. Gobernuarekin adostu dugu txosten bat egingo duela aukera hau aztertzeko. Bizkaiko metalgintzak akordiorik gabe jarraitzen du. Asteartean bildu ziren azkenekoz LAB, Comisiones Obreras, ELA eta UGT sindikatuak patronalarekin 17. bileran. Hau bukatuta sindikatuek salatu zuten patronalak ez zuela proposamen berririk aurkeztu. Langileen ordezkaritza handiena duen plataformak aldiz 14 puntutako eskaeran 2 mugimendu egin zituen negoziazioa desblokeatzeko asmoz. Urte bat beteko da laster lan hitzarmen berria negoziatzen hasi zirenetik. Tarte horretan 6 greba egun egin dituzte eta beste 5 erregistratu. Gauzak horrela gatazkari irten bidea bilatzeko asmoz, gaur legebiltzarreko talde politikoekin bildu da Bizkaiko metalgintzako plataforma. Horrez gain protesta egin dute Bilbon gatazkaren baitan Eusko Jaurlaritzak hartu duen jarrera salatzeko. Hurrengo mahai negoziatzailea hilaren 21 dute bi aldeek eta sindikatuek patronalari dei egin diote bileran akordio batetik hurbil dauden proposamen eta eduki ausartak aurkeztu ditzan. Ordea tentuz bada ere, Igor Arroyo LABeko koordinatzaile orokorrak kritika bat egin dio Mitxel Lakuntzaren sindikatuari. Borroka batzuetan, Bizkaiko metalgintzan esaterako bere aldetik jokatu izana ez baitute ulertzen. Atzo aurkeztu zuen Arroyok Euskal Herriko langileen lan eta bizi baldintzak izeneko LABen, Ipar Hegoa Fundazioaren azken txostena. Hor, borroka sindikalen argazki gazi gozoa egin du koordinatzaileak. Gaur gurean izan da gonbidatu nagusi gisa, entzun. Matxismo bat, argita garbi, emakume langileak baztertuak eta diskriminatuak direla, alde batetik emakume langileei bidea isten zaiela hainbat eremuetan, sexuen araberako lan banaketa bat dagoelako, eta beste alde batetik sektore prekarizatu eta feminizatu horietan, non gehiengoa emakumezkoak diren, patronalak areta zikoitzago jokatzen duelako langileekin.
ikusten ari gara negoziazio kolektiboan, blokeatuta dauden hitzarmen horietako asko eta asko feminizatuak dira, eta horren atzean badago patronalaren gutxiespen bat emakume langileek egiten duten lanarekiko. Langile batek bizia galdu zuen atzo Donezteben, N121A errepidean lanean ari zela. Behargina istripua gertatu orduko hiltzen. Antza makina sanpatzaile batek harrapatu zuen gizona errepidea asfaltatzen zebiltzala. 42 urte zituen langileak eta Barainaingoa zen eskualdeko mediku zerbitzua, suhiltzaileak eta foruzaingoa istripua jazo eta berehala joan zirenara, baina langilea hilda zegoen dagoeneko ekin diote jazotakoaren xehetasunak biltzeko ikerketari. Hauteskunde aurreko eta ziurgabetasun ekonomikoko garai batean, erreforma fiskalari ateak itxi dizkio Pedro Azpiazu ekonomia eta ogasun sailburuak. Horregatik oposizioak 2023ko aurrekontuen inguruan akordio bat lortzeko aukera urrun ikusten du. EH Bilduk, Elkarrekin Podemosek eta PP Ciudadanosek Eusko Jaurlaritzarekin egin duten bigarren bilera sortan parte hartu dute, kontuan hartuta adosteko asmoz ere, baina ez da jarrerarik hurbildu. Hiru indarrek balizko itun bat zerga aldaketarekin lotzen baitute. Hala ere, hirugarren hitzordu bat egongo da, Azpiazuk talde bakoitzari helarazitako proposamenak aztertzen dituztenean. Alderdi bakoitzak negoziazio taulan duen kokapena kontuan hartu behar du. Eta Jaurlaritzak ekaintza eskuzabalak eta konpromiso sendoak helarazi ditu talde politikoi helarazi dizkiguten gaiei heltzeko. Espero dut gai izango garela akordio batera iristiko, arrakasta kolektiboa izango ditzateelako. Bestaldetik, 4,7 milioi tona handitu nahi du Eusko Jaurlaritzak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan bota daitekeen industria hondakinen kantitatea, eta horretarako industria hondakinetarako 3 zabortegi handituko ditu. Hondakin gutxiago botatzeko eta 2024ko hondakinak modu autosufizientean kudeatzeko plan aurkeztu zuen atzo Arantxa Tapia Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapen, iraunkortasun eta ingurumen sailburuak. Bilatu behar dugu nolabait autosufizientzia esaten dugu, hau da, erkidegoan behar dugu hondakin guztiak kudeatu. Eta hori egin ahal izateko ze behar dugu? Behar dugu nolabait kanon batzuk ezarri hondakinak kudeatzeko momentuan, eramaten direnean zabortegietara eta bar. Eta tean dugu Euskaraldia, bihartik aurrera, abenduaren 2 arte, 15 egun intentso biziko dituzte, aho bizi, belarri prest eta harigune funtzioak beteko dituzten norbanako eta entitateek. 3. edizioa da, ekimena ezaguna da, eta garrantzi handia eman diote bultzatzaileek ariketa kalitatez egiteko jendea prestatzeari. Euskaraldia ez da euskararen aldeko kanpaina bat. Euskaraldia da hizkuntza ohituretan aldaketak eragiteko egitasmo bat, ariketa sozial bat. Denak bultzatzen gaitu urrats bat egitera. Eta horixe da aurten ere behin eta berriz azpimarratu nahi izan duguna. Zein izango da zure erronka aurtengo Euskaraldian? Bizkaiko Andrazko sortzaileak saretu nahi ditu best topaketak. Guztira 26 sortzaile bilduko dituen solasaldi eta emanaldi programa antolatu du Zelako Kultur Kooperatibak larunbaterako Bilbon. Daukagu hau dela bidearen hasiera besterik ez. Baina uste dut garrantzitsua dela batzea, garrantzitsua dela hitz egitea, ezagutzea eta elkarrekin zer nahi dugun eta nola nahi dugun eraikitzea.
poesia, musika edo antzerkiaz gozatu dugula. Eta, nik uste garrantzitsuena da, hemendik aurrera sortuko dugun hori, topaketetatik aurrera sortuko dugun bidea. Ezatzera ez aurrerako egoera batean aurkitzen da Bizkaiko metaleko hitzarmen berriaren negoziazioa. Greba egun berriak dituzten mahai gainean sindikatuek eta gaur gatazkari irtenbidea bilatzeko asmoz legebiltzarreko talde politikoekin bildu da Bizkaiko metalgintzako plataforma. Horrez gain, protesta egin dute Bilbon lan gatazkaren baitan Eusko Jaurlaritzak hartu duen jarrera salatzeko. Bizkaiko metalgintzako korapiloa ez da oraindik askatu. Asteartean bildu ziren azkeneko bi aldeak, baina ez zuten akordiorik erdietzi. Azaroaren 21ean greben aurreko azken batzarra izango da. Luze jo du lan gatazkak eta udazkeneko grebaldian tentsioa igo zen, ertzaintzaren jarrera oldarkorra tarteko. Bada Jaurlaritzak patronalaren interesak defendatu dituela grebalariena beharrean salatzeko eta erantzunkizuna eskatzeko manifestazioa egin dute Bilbon. Salatu nahi izan dugu beraien jarrera gatazka honetan eta batez ere greba egunetan gogoratu nahi duguna da beraiek direla ertzaintza bidaltzen dutenek gatazka horiek erreprimitzera eta askotan esan dugun bezala borroka kriminalizatzera, ezta? Protesta egiten ari ziren bitartean halaber, LAB, Comisiones Obreras, UGT eta SK sindikatuko ordezkariak Eusko Legebiltzarreko talde politikoekin bildu dira. Bizkaiko langileen ikuspuntu partekatua, dala nola ez hitzarmen duin balortzea, FEBen konpromisoz lan egitea hitzarmen hori lortzeko ere, eta bestetik nola ez poliziaren jarrera gogorra eta salatzea. Momentuz Bizkaiko metalgintzak akordiorik gabe jarraitzen du eta horregatik azaroaren 28tik abenduaren 2 arte deitutako grebaldiari eutsi diote. Izan ere, azken batzarrera patronalak ez zuen proposamen berririk eraman. Plataformak aldiz 14 puntutako eskaeran 2 mugimendu egin zituen negoziazioa desblokeatzeko asmoz. Bitartean patronalak aurreko proposamenarekin jarraitu du, hau da, 4 urtetarako gehienez jota tauletan 16% soldata igoera egitea. Baina sindikatuen arabera horrek ez du bermatzen sektoreko langileen erosahalmena, eta hori marra gorria da langileen ordezkarientzat. Antzera, Bizkaiko zahar-etxeetako lan hitzarmenaren negoziazioak blokeatuta jarraitzen du eta sektoreko langileek egunero pairatzen dituzte prekarietatea eta lan eskubide urraketak salatzeko grebara deitu ditu LAB sindikatuak Bizkaiko zahar-etxe pribatuetako langileak gaurko egunez eta bihar. Zergaitik eoten naiz ni bakarrik 15 oneri janaria emoteko. Zelan egiten duzu hori? Ezin da. Larria, oso larria da. Eskatzen dugu Sergio Murillori jartzeko gurekin hitz egitera. LABek aste honetarako egindako greba deialdia aipatuta esan behar da datorren astean ere lanuztea izango dela sektorean, kasu honetan ELA sindikatuak deituta. Dagoeneko 9 greba egun egin dituzte, baina patronalek urratsak ematen ez dituztela ikusita beste 5 greba egun antolatu dituzte azaroaren 21-tik 25-era. Bai, eta gainera, jakinda 255 milioi euro jaso dituztela patronalak eta hala ere langileen soldatak izoztuta daudela, ez direla kontratazio gehiago egiten, ez direla bajak lehenengo egunetik ordezkatzen, ikusten dugu momentua dela berriro kalera ateratzeko.
Eta gainera, hemen 2023an diru gehiago sartuko da, modelo aldaketa bat egongo da, nordikoagoa den modelo batera hurbilduz, unidades convivenciales ditzen dena erderaz, eta hor ratioa bai ez dela berdina nordikoekin alderatuta, ikusi behar dugu, sartuko dela, modelo aldaketa bat egongo dela, baina bakarrik eurei interesatzen zaien aldetik. Arabako administrazio auzitegiak ez du onartu Eusko Jaurlaritzaren helegitea eta eutsi egin dio Basurtuko ospitaleko bihotzeko kirurgia zerbitzua Gurutzetako ospitalera leku aldatzeko proiektua behin-behinean eteteko erabakiari azaroaren 4an hartu zuen auzitegiak kautelazko neurria medikuek abiatutako auzibidea argudiatuta prozesuak aurrera jarraitzeak kalteak eragin ditzakeela. Gaur publiko egindako autoan epaileak dio kautelazko neurriaren premia justifikatuta dagoela zerbitzuaren lekualdatzea egiteko ezarritako data kontuan hartuta Jaurlaritzak gaur itxi nahi zuen Basurtuko bihotzeko kirurgia zerbitzua. Haren arabera Basurtuko zerbitzua ixteak zuzenean eragingo dio zerbitzu horri auziaren gaineko epai irmoa ematen denean ura ixtearen kontrakoa bada. Eta sindikatuek iragarri dute akordiotik oso urrun jarraitzen dutela Arabako ardogintzan, izan ere negoziazioak urtearen hasieran hasi zituzten, baina berehala bertan behera geratu ziren desadostasunengatik. Nerea Garzia. Hala da, bai, urriaren 21ean berreskuratu zituzten 2021ean egindako mobilizazioak lan hitzarmen duina eskatzen dute eta horretarako Arabako batzar nagusietara jo dute. Ardogintzaren egoera zein den azaltzeko eta erantzun bat lortzeko. Agerraldiaren ondoren batzar nagusien aurrean bildu dira eta iragarri dutenez abenduan beste 2 mobilizazio aurreikusi dituzte. Gauzak horrela, ardogintza sektoreko sindikatuek Arabako batzar nagusitara jo dute bizi duten egoera prekarioa azaltzeko. LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuak berriz bildu dira gaur Gasteizen eta azaldu dutenez egoerak hobera egiten ez badu grebak eta lanuzteak burutuko dituzte. Arabako ardogintzako langileek urriaren 21ean egin zuten hitzarmen duinaren aldeko lehenengo mobilizazioa. Bastidan kotxe karabana antolatu zuten hain zuzen ere. 2022an hasi zen hitzarmenak negoziatzen, baina bilerak bertan behera utzi zituzten, eta orduan LAB, UGT eta Comisiones Obreras sindikatuek erabaki zuten 2021ean hasi zituzten mobilizazioak berriro antolatzea. Oraingoan Arabako batzar nagusietara jo dute sindikatuek egoera azaltzeko. Sindikatuen esanetan akordioak oso urrun jarraitzen dute. Soldata igoerei dagokionez aldaketa txiki batzuk eman dira. Hala ere, gainontzeko edukien inguruan ez dute erantzunik jaso. Besteak beste jardunaldiari eta istripuen ondoren ahalmenaren jaitzierari dagokienez. KPIko ehuneko bermatzea hitzarmenan, eta gero jardunaldiari dagokionez, 2023 urtean 8 ordu jaistea lanaldian, eta 2024an beste 8 ordu. 10 urte baino gehiago daramagu ordu berdinekin. Eta gauzako bera ez badira jaten, baina lanuztekin edo grebekin hasiko gara. Gauzak horrela Arabako batzar nagusietan egindako agerraldiaren ondoren mobilizazioa egin dute 3 sindikatuek. LAB iragarri duenez abenduaren 1ean mobilizazioa aurreikusita dago, horrez gain Comisiones Obreras eta UGT-rekin adostuari da Gasteizen ospatzen den ardo Araba testu inguruan sektorearen egoera bertara eramatea. Gai zaldatuta hondakinen testuinguruan duela urtebete onartutako hondakinen kudeaketarako planak aurreikusitako balorazizazio azpiegiturak eraiki bitartean 2030 arte sortuko diren beharrak asetzeko Jaurlaritzak zabortegiak berrireki eta handituko ditu. Bi dira berriro zabalduko dituenak eta beste hainbat handituko ditu, ikus ditzagun.
Iragan urtean onartu zen hondakinen kudeaketarako plana eta bertan aurre ikusitako balorizazio azpiegiturak eraiki bitartean 2030 arte sortuko diren beharrak asetzeko Eusko Jaurlaritzak zenbait zabortegi irekiko ditu berriro edo handitu egingo ditu. Bi dira berriro zabalduko dituenak eta beste hainbat handituko ditu. Zaldibarko zabortegia itxita hutsune hori betetzeko helburua dute eta aldi berean hondakinak Euskal Autonomia Erkidegotik kanpo eraman behar izatea galarezi nahi dute. Ezin dugu gure dependentzia eraman aldameneko erkidegoetara. Guk egin behar dugu eta zikloa ondo itxi behar dugu. Testu inguru horretan erronka nagusia dute aurretik. 2030ean zabortegira emandako hondakinen ehunekoa 15% murriztu nahi dute. Horretarako besteak beste kanon bat kobratuko diete enpresei zabortegian isuritako tona bakoitzeko. Behar dugu nolabait kanon batzuk ezarri hondakinak kudeatzeko momentuan, eramaten direnean zabortegietara eta bar. Helburu horrekin 2023tik aurrera enpresek 10 euroko kanona ordaindu beharko dute zabortegira eramandako hondakin tona bakoitzeko. Jaurlaritzaren asmoa da EAen kanona 20 eurokoa izatea 2024tik aurrera. Gauzak horrela Artxanda eta Epele berriro irekitza aurreikusi du Eusko Jaurlaritzak eta bai Epele eta baita Gardelegi zein Igorreko zabortegiak ere handitzea. Horrekin batera Biztibieta eta Betearteko zabortegien iraupena luzatuko du. Bide horri horretan balorizazio azpiegiturak eraikitzen doazen bitartean zabortegiak ixten joango direla iragarri du Arantxa Tapia Jaurlaritzako ingurumen sailburuak eta 2030tik aurrera Gardelegi, Igorre, Zaia eta Izmendi baino ez dira zabalik geratuko. Erreakzio katea eragin du Jaurlaritzak aurkeztutako hondakinen kudeaketarako plana. Gasteizko udalak ezezko borobila eman dio Jaurlaritzak Gardelegin amiantoa bezalako hondakin arriskutsuak biltegiratzeko egin duen proposamenari. Bizkaian Artxandako zabortegia irekitzearen kexu da ekologistak martxan taldeak. Gipuzkoan berriz ingurumen departamentuak salatu du hondakinen plangintza horretan galdu den denbora. Eusko Jaurlaritzak hondakinen kudeaketarako plana aurkeztu berritan ezinegona sortu du zenbaitengan. Jaurlaritzak 2 zabortegi berrireki eta beste 2 handitzeko plana aurkeztu du. 2030 urtera bitartean sortuko diren beharrak asetzeko izango dira eta Euskal Autonomia Erkidegotik kanpo zaborrak eramatea saiestu nahi da. Horrek bere baitan hartzen du zabortegi batzuetan hondakin arriskutsuak sartzeko aukera. Hori da hain zuzen Gasteizko udalak Gardelegin onartuko ez duena. Gasteizko udaleko iturri jakinarazi dutenez Gardelegiko zabortegia handitzeko beharrik ez dute ikusten. Udalaren aurreikuspen eta planek bermatzen dutelako biltegiratze gaitasun nahikoa, datozen 10 urteetarako behintzat. Baina hori bakarrik ez, Gorka Hurtaranen udal gobernuak ezezko borobila eman dio Jaurlaritzak Gardelegin amiantoa bezalako hondakin arriskutsuak biltegiratzeko egin duen proposamenari. Gogoratuta udalak berak eskatu behar duela horretarako baimena, zabortegiaren jabea den aldetik eta ez duela halakorik eskatuko. Bizkaian ere bada kezkarik, Igorre, Lemoa eta Maiabiko zabortegia zabalduta lurraldeak bilduko direlako 2030 artean behintzat erkidegoko hondakin gehientsuenak, eta kezka batez ere Artxandako austera ere irekiko delako. Hain zuzen ekologistak martxan taldeak salatu du Lindanoa atzema zuten lekuan zabortegia austera irekitzeko planak eskatzen duela gutxienez eztabaida ireki eta gardenagoa. Estaba contemplado ya en el plan territorial parcial de Vizcaya y también en el PGU de Bilbao, estaba contemplado como futuro parque metropolitano de Artxanda. Es decir, que Artxanda en principio iba a ser un parque metropolitano, no un lugar de vertidos. Gipuzkoan berriz Jose Ignacio Asensio ingurumen diputatuak Euskadi Irratian salatu du plangintza horretan galduen denbora. Asensioren hitzetan hondakinak kudeatzeko azpiegiturak ezinbestekoak dira eta azkar egin behar da. Birziklatze eta valorizazio azpiegitura behar ditugula, azkar gaina behar ditugula, eta hori azkartu egin behar dela, eta bitarteko azpiegiturak ere behar ditugu, eta hortarako ezinbestekoa da zabortegi batzuk erabiltzea, ez? Iriki edo erabiltzea. Baina hori esan da, nik uste dut berandu gabiltzala, eta hemen, esan bezalakoa, azkartu egin behar dugu. Tapiari eskatu dio plangintza azkartu egin behar dela, legealdia bukatuko delako eta ez dakitelako zein azpiegitura izango dituzten. Gai zaldatuta Iruñeko talde bortxaketako espetxeratu baten zigorra arintzea eskatuko dute, soilik baietz da baietz legearen interpretazio jakin bati helduta,
zenbait sexu erasotzaileren zigorrak arintzea erabaki dute epaile batzuek eta Sanferminetako bortxaketagatik espetxean den gizon batentzat ere aringarria eskatuko du haren abokatuak. Hay jueces que no están cumpliendo con la ley. Los estereotipos, el machismo, pueden comprometer la imparcialidad y la integridad de los sistemas de justicia y que esos mismos estereotipos, ese machismo, puede hacer que haya jueces que apliquen erróneamente la ley o que la apliquen de forma defectuosa. Eusko Legebiltzarreko 4 alderdi nagusiek sinatutako hezkuntza akordioaren inguruan hautsak harrotu dira berriro ere. Atzo publiko egin zuten Eusko Jaurlaritzak aurrekontuen negoziazioetan PP Ciudadanosi eskaini dio Olaitunpeko ikastetxeetan 2 urteko haurren gelak ere ituntzea ekaineko agindu batean ere jada jasota dago eta haurreskolak patzuergoa doako izatea. Hori ere jakinekoa zen lehenengo neurriak ezinegona sortu die itunaren sinatzaileetako biri, EH Bilduri eta Elkarrekin Podemosi. Gogor mintzatu da Elkarrekin Podemosen bozeramaile Miren Gorrotxategi Eusko Legebiltzarrean eta Eusko Jaurlaritzari hezkuntza ituna ustea leporatu dio. Jokin Bildarratz hezkuntza sailburuak ordea ukatu egin du halakorik gertatu denik eta esan du goitik behera errespetatzen dutela dokumentua. EH Bildu ere kritiko agertu da Ikoitz Arrese legebiltzarkidearen ahotik. Ez dutela eskaintza hau ulertzen. Eta Gasteizera bueltan, hiri autobusak doakoak izango dira 12 urtez azpiko entzat abenduaren 12tik aurrera. Gasteizko alkateak Gorka Urtaranek iragarri du. Pantailaldiak ekimena abian da iragan ostiraletik. Horren arira, azken egunetan zenbait gazte taldek ikus-entzunezkoetan euskarak duen presentzia urria salatzeko protestak eta margoketak egin dituzte. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Joseba Irazoki eta Lagunak taldeen Luka bestiarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro amaika.eus atarian. Gero arte.
naiz luke. Bigarren pisuan bizi naiz. Zugandik hurbil bizi naiz. Uste dut ikusi nauzula. Have a good summer. Have a good summer, be hot.
Kaixo, aizkideak, bizi musika saiorako marmoka taldeak EKT